Hirugarren gaia amaitu baino lehen, enpresen motak zeintzuk diren aztertuko ditugu. Hasteko, enpresak 3 irizpideren arabera sailkatuko ditugu. Jarduera, jabetza eta egitura juridikoa. Jardueraren arabera, lehen sektoreko, bigarren sektoreko eta hirugarren sektoreko enpresak aurkitzen ditugu. Lehen sektoreko enpresak natur baliabideak ustiatzen dituzten enpresak osatzen dute. Abeltzaintza enpresak edo laranja enpresak adibidez. Bigarren sektoreko enpresak ondasunak eraldatzen dituzte. Produktu edo natur baliabideak erosten dituzte, balio erantsi bat gehitu eta kontsumitzaileei saldu. Aurreko bideoetan ikusi ditugun ekoizpen prozesuak aplikatzen dituzte hauek. Hirugarren sektoreko edo zerbitzuzko enpresek alde batetik merkataritza eta bestalde zerbitzu enpresetan bereiztuko ditugu. Merkataritza enpresak adibidez hipermerkatuak edo farmaziak izango dira, eta zerbitzu enpresak bankuak, osasun klinikak, informatikoak eta bar. Kontuan hartu behar dugun bigarren irizpidea ekoizpen baliabideen jabetza da. Enpresa pribatuak eta enpresa publikoak aurkituko ditugu. Enpresa pribatuen jabetza partikularrena edo beste enpresa batena izango da. Berriz, enpresa publikoen jabetza estatuak edo erakunde publikoak izango da. Seat edo Mercadona enpresa pribatuak dira, eta Renfe eta Correos adibidez enpresa publiko. Hirugarren irizpide nagusia egitura juridikoa izango da. Hauen barruan, banakako enpresak eta bazkide enpresak edo sozietateak izango ditu. Banakako enpresak pertsona fisiko baten jabetzakoak dira. Hauen kasuan, ekoizpen baliabideak pertsona horrenak dira, baina baita ere pertsonak aurre egingo dio enpresaren zorrei. Bigarren multzoa, bazkide enpresak edo sozietateak osatuko dute esan bezala. Jabe bat edo gehiago izango dute, eta hauek jarriko dute guztiaketarako behar den dirua. Hauen artean, sozietate anonimoak eta erantzunkizun mugatuko sozietateak edo sozietate limitatuak desberdinduko ditugu. Sozietate anonimoak eratzeko gutxienez 60.000 euroko ekarpenak beharrezkoak dira. Ekarpena akzioetan banatzen da, eta akzioak saldu eta erosi. Akzioak erosten dituzten pertsonak edo enpresak bazkideak izango dira, eta hauek hartuko dituzte erabakiak enpresetan. Erantzunkizun mugatuko sozietateak eratzeko berriz 3.000 euroko ekarpena egin behar du. Bazkideen diru ekarpenak harpidetzetan banatuko dira, eta akzioak ez bezala, harpidetzak saltzeko bazkideen baimena beharrezkoa izango da. Honela, ikusten dugu, zer motatako enpresak aurkitzen ditugu merkatuan. Hurrengo bideoan ikusiko dugu enpresen osagaiak zeintzuk diren.